Erakustale txiki bat eskainiko duzu orain, bai txakurrekin, bai ardiekin, azaldi guzue, zertan datza gaurko erakustaldia? Ateako jau kelpi bat eta 3 border collie, eta pixka dengo deuna da nola hasten gehan erakusten, txakurrei ardiekin lanian, aurrena jolas moduan, gero nolabait eguneroko lanerako beretaz baliatu ahal izateko. Asko dira txakurrak bertara dedikatzen direnak? Asko ez dira, baina gero eta gehiago bai. Jendia da ikusten, desentezko lana aurreratzen dula, txakurrak lana ikia, eta bai, jendia ohitzen nahi da, eta txakurrak gero eta gehiago dira. Ez oraindik gehiegi behar bada, baina bai, gero eta gehiago. Arraza bereziak izaten dira horretarako, edo edozein txakurrek izan daiteke gai horretarako? Ez, edozein txakurrez. Hemen daukagu Euskal Artzaizakurra, nik neuk ez daukat, eta gero borderrak eta kelpiak. Gero horre Katalunian Gosdatura ere badago, eta bai, baina gehien bat, gaur egun gehien ibiltzen dianak, hemen Euskal Herrian Euskal Artzaizakurra, baina bestela borderra da gehien ikusten dena. Coger mucha paciencia y sobre todo pues ir paso a paso, no exigir cosas que aún no saben y sobre todo paciencia y todos los días un poco, luego cada perro tiene más facilidades, más aptitudes o menos, ¿no? Bueno, el perro, el cachorro, además le tienes tú que animar, ¿no? Un poco porque hay perros que entran más, a las ovejas hay perros que entran menos, entonces no es que tengas que enseñarle que es un juego porque no lo es, pero sí que al principio hay que animarlos un poco si no tienen esa fuerza o al revés. Si son perros que entran muy fuerte o solo lo que quieren es jugar, pues decirle, hey, que estamos trabajando, ¿no? Entonces, cada perro es un mundo. Xabi, beste behin, hainbat txakur, hainbat jabe biluzarete hemen, zenbagaren urtea? Usteet gaur 5. urtea da. Bai. Jende asko? Bai, jende asko, poliki animatzen da jendea etortzea, ja ezagutzen da gure festa eta etortzen dira jendea, bai, pozik. Informazio ematen da, adopzioetarako, orain ere erakutsiko da, nola artzaitxakurra nola egiten diren, jendeari hori guzti hori interesatzen zaio? Ni usteet baietz, hori da ideia, no? Jendea ezagutzea nola egiten dute lana txakurrei, nola laguntzen dut jendeari edozein gauzatiteko, eta hori da, pizkat demostrazio egiteko nola laguntzen die egunez. Askotan esaten da, jendearen lagunik hoberena txakurra dela. Zu txakur artean lan egiten duzu, txakurrak ere badituzu, Tolosan hori, lagun hori, txakurra izatearen laguna, ari da pixkanaka gehiagora joaten? Dudari gabe, txakurra da edozein gauzakiteko, lan egiteko, konpainia egiteko, laguntzeko, guretzako da lagun handi bat.